Kaixo, Jaitan Ezaidi naiz, 20 urte dauzket, eta Azpeitin bizi naiz. Ikasberri ikastolan estudiat batxiller zientifikoa, da hori inda gero, ingenieritza duala egitea erabaki nuen. Ni batxiller zientifiko bukatzen nintzela, ba, ze karrera hartu dudan azken. Da, azkenin, ba, ikusita nola daun gaur egungo egoerie, ba, nahi joan nuen lanine aztia. Baina, enun nahi modulo bat itia, nahi joan nuen, ba, gehiago formatzi da orduan, ba, aukeretako bat ba, IMH-ek eskaintzen ingenieritza duala izen zen, da bai, alde hortatik lan mundu horrek bultzatzen ingenieritza hau itea. Ingenieritza bigarrengo maila hasi nintzen nien, ba, hainbat entrevista eukita gero joaristin hasi nintzen lan nien. Hasiera baten ba, taierrin ibili naiz, hainbat zonatan da, eta gero ba, zateko departamentun zaketu naiz. Ba, hori dela ba, klientekin da komunikatzena, makinan da problema bat baldin bago, ba, repuestu egin da arduratzen. Tona.